honetan, itxasoak eukideu angarrantzia gero ikusiko poliki-poliki, baina, bueno, lau armarri jarri ditut, ezta? Hau da, Lemoizkoa, hemen Lemoizen gauz, ezta? Piskabak kokatzeko. Lemoiz da, Elizaurrea, ez da bila bat edo hiribildu bat. Orduan, hau da, auzo txiki bat, auzo, basterreko auzo bat izan zen bere garaian, eta auzokan garrantzi handirik salerosketetarako, komertzio aldetik esan erabiltzen. Orduan, zerekin zeukan zer ikusizea? Ba, arrantzarekin. Eta lehengo testigantzak dira, hemen baleak eta arrapatzen zituztela hor testigantzak dira, ba, bueno, dokumentu batzuk aipatzen dira, hemen baleak arrapatzen zituztela eta hemen zatikatzen zituztela. Hamala hogarren mendetik eta pixka bat lehenagotik. Hama irugarren mendeko testigantza batzuk ere bada. Tarduan, armarrian zelan ez agertzen da baleazale bat edo, baienero bat. Da, ontzi txikia da, baina hori baleak arrapatzeko da. Eta esaten dute, lau arrauna dituela gora behira, segurazki ekaitz batek jo eta guztiak bota dituelako, edo ekaitza dagoelako eta beak guztia duzelako hor, eta hori hori egiten da, ekaitza zegoen. Eta, bueno, hori kuriosia ez da. Armintza, bueno, armintza ez Lemoiz. Gero joten bagara Plentziara eta beste itxasontzi bat agertzen da, eta hori gehiago zegoen basalerosketekin eta lotuta. Gero igual bertan azaldu ditu gauza gehiago. Ja ez dira, arrantzaleak ere basauden itxura honetakoak, baina gehiago zen merkataritzarako erabiltzen zen portua. Eta gorlizkoak ere, ba, itxas gizonak esango dut, ez dago txarto esan da, ze garai hartan gizonak baino ziren. Gaur egun itxas gizona erabiltzea marinero esateko txarto dago, baina garai batean ondo zegoen esan da. Orduan, itxas gizon herri bat izan zen, gorliz. Eta baldin bagoaz getxora, ba, Lizarra Lepoan kaltea lagienak eta armarria eta esotzen duzue, baina getxo izan da beti herri bat itxasoari bizkarra eman dio. Bueno, beti ez, ikusiko dugu gero pilotoak eron zirela, eta pixka bat hori sarrera moduan, ikusteko gure eskualdean, armarriek ere erakusten dutela garai bateko pixka bat portuen funtzio. Hemen da. Dau arrantzale bat getxon, bat, profesional bat. Dau sei Plentzian, eta guztia dira mengoak. Ikusiko dugu zelako itxasantzia dauzkaten, eta hemen daude lau. Osa, bat getxo, sei. Bueno, sei, baina berez sarrantzaleak lau, baina bueno, sei dira. Eta hemen beste lau, ikusteko 11 ontzi, eta kofradia bat, eta... Bueno, azteko kofradia, esan dut zuen lehen, 1985ean sortu zen, baina lehen dikera arrantzaleak bat zeuden kurtu honetan. Eta arrantzale horiek zeuden Plentziako kofradia, edo batzuk zeukaten kofradia. Kofradia badak izu zertarako dan, da babesteko, gaur egun gizarte segurantzagoan bezala, garai batean, kofradiak zeuden, ba, baten batek zehozer beso bat galdu izkero eta itxasora ezin badatera, ba, kofradiak ematen zion alako gurutxo bat, eta bizira duteko. Portua, esan dugu amala hogarren mendean eta erantzen zela portu moduan, baina zen arriskoa eta itxasaldiak eta itxasaldiekin ba, geratzen ziren ezin aterata eta ezin sartuta. Orduan, bai, portua oso egokia zen, porto refugio edo babes portua esaten zioten, aspalditik, baina ez zen oso aproposa ontzi handiak ikitzen. Orduan, ba, tragatzen zuten, baraian eta zehozer, baina portu naturalak, oso gozu da zekit, hainbat atz daio harri daudela, arkaitzak daudela, eta hori horrek osatzen zuen portua. Eta gero esan zuten, behitu, ba, guazte, poliki-poliki, altxarte da. Eta altxartu zituzten haue, baina 19. mende amaieran. Eta oso portu berria da, itxura honekin. Aspalditik erabiltzen arrantzarako, baina. Eta horretik izaten da, Kantauri itxasoko portu naturalik egokien azala, baina oso arriskutsua. Jakin behar zan, zelan sartu, zelana da, akaitekin. Kokatu behar dugu Plentzia, pixka bat horretan. Arresi siguratuta zegoen Plentzia, eta itxas portua edo, ba, portua meso. 150 itxasontzi zeuden, 150 garai batean, eta txikienak zituen 30 tona. Gaur egun ikusten ditugu nahuek, zuk itxeko, ba, igualde euskate, 6 tona batzu, beste batzu 8, 10, 11, eta zuen pentsatu, txikienak, 30. Gaur egun, ezin dira joan. 30 tonako itxasontzi bat ezin da joan ikeltoki baina. Ose, gaitik, ba, ondarrak asko mutu dira. Hori, apur bat, zuen situatzeko. Ez dago gaztirik bertaraino joateko, baina berriz benetako historia handago. Gau, ikusiko dugu, azken egun urteetako historia. Hemen ibiltzen ziren sarea konpontzen, emakumeak, kanpoa, portua, normalean, eta hemen batez ere bela. Sarea baino gehiago bela. Belak josten ibiltzen ziren hemen, hau zen, euren txokoa.
ikiezin. Berez udalaren ala publikoa da, edo nolzak daiteke eta zekete, lehen eta horrein. Eta goian esan dugunez, batzen ziren piloto lemanez horiek edo itxas pilotu horiek. Itxas pilotu horietan, abilienak abra osoan agortakoa dira. Zaten gu, hemen dago zelako eta nire agortakoa zelako. Agortar berri, baina agortar. Baina, esan dut, azkarren egiten zirenak fletea atzera, fletea da, itxasontzi bat etortzen zenean, da, aztaki lekukoa pasatzea bezala, korretan, da, berdin. Baina pasatzen zioten, eta berak hartzen zuen, joan behar da, honek dira datuak, eta eraman godut, San Antonio zubireko. Orduan itxasontzia sartzen zuten, eta hau ziren gidariak. Gidariak, zuzen, jo, ba, eskerreko bada, betxasadarra erresa bada, gari hartan txurroak izeneko, puntadun, aitzak zeuden eta oso arriskutsua zen. Eta algortako arrantzaleak ziren oso abilak, eta hasekiten nondik sartu, zer ebitatu, korronteak, eta ba. Ordan, ateratzen ziren hemengoak, Santurtzikoak, Porto Baletekoak, eta zek zierbanakoak ere bai, eta biek ziren, txapelketa horretan, ateratzen ziren. Eta lehen iriste zena, otxi horretara, otxira, hartzen zuen fletea, eta berarentzako zen gero komisioa, eta algortarrak ziren abilena, azkarrenak, azkarren iriste zirenak, eta abilenak, kokapena bat. Ez, da, gol bidatik.